Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Kaixo gu, Oian, Kimetz, Naia, Iker eta Maile gara eta ongi etorri hau podcastera. Beno, hasi baino lehen eskertu behar dugu Kaleko Urdangak taldea. Orain entzuten ari zareten abesti hau haiek jartzen utzi digutelako. Bestalde podcast hau gustoko baldin baduzue edo kexaren bat baduzue, helarazi ezazue gure WhatsAppetik. Kaleko Urdangak 2011an Bergaran sortu zen oi generoko taldea da. Remenek, Biruk, Ekaitzek eta Motok osatzen dute talde hau. Oi generoaren jarraitzailea izango bazina, seguruenik ezagutuko zenuke talde hau. Baina zer da oi? Oi, jatorri britainiarreko musika estilo da. Punk, rock, ska eta punk rocketik eratorria. Nagusiki 1900 eta 1970ko hamarkadako skinhead mugimenduarekin lotua. Beste talde asko dauden arren hau haien artean gailentzan da. Kimetz, zuk zer uste duzu abesti honi buruz? Oi taldeen arteko konpetizio bat egongo balitz, Kaleko Urdangak lehenengoen artean egongo litzateke. Konpetizioaren epaile izango banitz, saria Kaleko Urdangak taldearen emango nioke. Beno, pasaden astean Kimetz eta biok haien kontzertu batean egon ginen eta benetan oso ongi pasa genuen. Jakin izan bagenu taldea horren ona zela askoz lehenago entzuten hasiko ginateken, orain asko gustatzen zaigu. Zuek kontzertuan egon bazinate asko hobetuko zateken, hala ere oso gustora egon nintzen. Baita txosnan lan egiten zuen batek basokada kalimotxo batera ere gonbidatu gintuzkeen. Hurrengorako kontzerturako sarrera batzuk erosiko dizkizuet. Gaurkoan gai ezberdin bati buruz hitz egingo dizuegu. Gure ustez oso interesgarria irudituko zaizue eta hainbat egoera ikusteko modua segurazki aldatuko zaizuela. Hau entzun eta gero, zuen pentsatzeko modua aldatzen bada edo zalantzan jartzen baduzue, gure lana ondo egin dugunaren seinale da. Hainbat gai genituen aukeran eta haien artean zer egiten gaitu gizon gaiari helduz gaurko saioa egitea erabaki dugu, denoi interesgarria iruditzen zaigulako. Bagenekien gai hau nahiko polemikoa izan zitekela, baina beharrezkoa ikusten dugu honi buruz hitz egitea. Nahi izan ez gero helarazi aldizkiguzue zuen eskariak, aintzat hartuko ditugu, beraz, has gaitezen. Gaur egun genero ugari daudela onartuta dagoen arren, heteroarauak gizartea bi generotan banatzeko jora dauka, emakumeak eta gizonak. Gizarteak bakoitzari roliakin batzuk jarri dizkigu, baina hau antzinetek ematen den egoera da, eta zenbaitetan tentsioa sortzen du historikoki talde nabarmena izan dena. Txikitutako taldearen artean eta askotan liskarrak sor ditzake. Bai, adibidez ni futbol zale bezala, ABC futbol iagurtzen ari nintzen eta bertan jartzen zuen emakumezko arbitro batek irainak jasan zituela. Txartel hori atera zuenean hainbat gizonek txistu egin zioten eta iramatxistak errantzi dizkieten. Zoritxarrez, ohikoa da zenbait arlotan emakumeek merezi dutena baina okerrago tratatzea. Beste adibide bat da hilekoaren afera. Emakumeak behartu da daude lanera eta ikastera joatera hilekoa izaten dutenean. Batzuetan oso mingarria izan daiteken arren. Nik uste dut honek erlazioa duela gizarte bezala tratatzen gaituzten moduarekin. Txikitatik gizonek baloiak eta josteiluzko armak jaso dituzte. Aldiz, neskek barbiak, makillajea, josteiluzko sukalteak eta garbitzeko setek jasotzen dituzte. Horren ondorioz, txikitatik gizarteak gure rola zehazten digu. Eta horregatik gaur egun mutilak orokorrean futbolean aritzen dira. Esan duzunarekin lotuta, ikusi duzue pasaden egunean EITB-n agertu zena, Bilbon gertatutakoa? Bai, oso penagarria iruditzen zait aitzineko egunean gertatutakoa. Zer gertatu zen? Kuadrilla batek mutil bat erasotu eta eraindu zuen gona batekin kalera ateratzagatik. Ez dirudi egia, oraindik honelako erasoak gertatzea aingaratuak gauden puntu honetan. Zuen ustez, zer bultzatzen gaitu ezberdinak diren pertsonei gorrotu izatera? Askotan telebistan gure sentitzen ez ditugun kolektiboen aurkako erasoak aipatzen direlako diot. Nik uste dut gehien bat ezberdin izatagatik erasotzen dituztela. Gaur egun ematen ari diren aurrerapenak oso handiak dira, eta egokitzen ez diren pertsonek ez dituzte onartzen.
Gainera ez dute ahalegina egin nahi eta bakarrik kritikatzera ausartzen dira. Hau oso arriskutsua da, gizarte bezala lortu ditugun aurrerapenak atzera itzul ditzaketelako. Herenegun El Diario de Noticias egunkarian Samuel Ruizen erailketa epaiketa atera zen. Hiltzaileek 24 urte igaro beharko dituzte kartzela. Hala da, 2021 La Coruña hirian Samuel Ruiz hil arte jipoitu zuten bakarrik gaia izateagatik. Hiltzaileak berehala atxilotu zituzten, eta orain 24 eta 10 urte artean igaro beharko dituzte espetxean. Kristona morroa ematen dizkiate onerako egoerek. Bidegatik izango balitz, espetxean sartuko nituzke bizitza osorako. Zuek egoera horretan aurkituko bazinate zer egingo zenukete? Saiatuko nintzateke erasoa gelditzen. Ondoren banatxera sartuko nintzateke, edo kasu gogorrenean borrokatzera. Nik polizia deituko nuke. Erasotzaileak erasotzen adirenaren paretik banatzen saiatuko nintzateke. Baina nire burua arriskuan ikusiko banu, polizia deitu lehenbailen. Oianekin ados nago, polizia deituko nuke eta iresten diren bitartean egoera modu baketsuan konpotzen saiatuko nintzateke. Nik horrik hasiko nintzateke beldurra izango nukeelako, baina ausarte izango banitz, haien erasoa geldiarazten saiatuko nintzateke eta polizia deituko nuke. Baina normalean emakumeak ez dira hainbeste liskarretan sartzen. Normalean gure artean hitz egiten dugulako biolentzia erabili beharrean. Gizonek nahiago dute haien artean borrokatu hitz egin baina hori aldatu beharko litzateke. Zergatik gertatzen da hau? Txikitatik gure gurasoek mutila izateagatik ezi gaituzten moduagatik. Egiten genituen ekintza bortitzoiek ez dituzte saiestu edo behar bezala zuzendu. Gainera, fisikoki prestatuagoak daude egoera bortitz hauei aurre egiteko. Horregatik soitzaile izateko sartzeko probetan emakumeek beste balio batzuk bete behar dituzte zenbait probetan. IBF-en gauza bera gertatzen da, sistema hau jarraitzen dute. Hala ere, gai hau nahiko polemikoa da. Zergatik dira haien neurriak malguagoak? Hau egiten dute probak orekatzeko. Gizona genetikoki emakumeekin konparatuz gaitasun gehiago dituzte erronka hauek betetzeko. Esaterako, batazbesteko emakumeek 40% baino indar gutxiago dute gizon batekin konparatuta. Nik Wordcast podcastean entzun nuen ez dela bidezkoa hori horrela izatea. Erreskate bat egin behar dutenean, 60 kilogramo altxatzeko prest dagoen gizon batek altxa ditzakelako. Baina emakume bat aldiz agian ez da gai, eta horregatik erronka hauek haien gaitasunetara aldatzen dira. Ezin duzu sinetsi interneten agertzen den guztia. Saltzara konturatzen gizon hori eskuin muturrekoa dela eta gainera bere elkarrizketak manipulatzen dituela. Ba nire ustez, podcast horren protagonista ergelutsa da. Argi dago bere iritziak onesten dituela bere entzuleak hark esaten duen guztia sinesteko. Gainera, feministak argelutsak bezala uzten ditu eta humilatzen saiatzen da. Izan ere, martxoaren 8 eguna ergelkeria bat dela eta gizonen eguna sortu behar dela aldarrikatzen du. Areago, berrian argitaratutako elkarrizketa baten maskulinitate hegemonikoari buruz hitz egiten zuen gizonaren iritziaren kontra nago ere. Bai, aurreko egunean irakurri nuen. Hitz egiten duen mutilaren ustez, gizonak bigarren plano batean egon beharko lirateke. Nire ustez berriz, emakumeak protagonistak izan behar diren, arren gizonak lagundu beharko lukete. Posizio guztiz pasibo bat hartu gabe. Ba nire ustez, bien arteko elkarlanaren bitartez dena lortuko dugu. Azkenean, honek edozein oztopo gaindi baitezake. Beno, ongi amaitzeko eta guztiak pixka bat lasai gaitezen txiste hon bat kontatuko dizuet. Magisteritza gradua amaitu berri duen gazte bat ikastetxe zebilen kurrikuluma banatzen, lanan lortzeko esperoan. Azkenean, 3. asteren buruan, lortu zuen elkarrizketa bat, Ordiziako ikastetxe batean. Bertako zuzendaritza bulegora sartzean, honako hau hasi zitzaion galdezka zuzendari jauna. Eta esango alzenidak ez zeintzuk diren irakasle izatera bultzatu zaituzten 3 arrazoi nagusiak? Bai, noski, uztaila, abuztua eta abendua. Kal. Ba, txiste zoragarri honekin hau podcasta bukatuko dugu. Laster arte! Hau izan da guztia eta hurrengora arte.
Agur!